Gaurko gazteratu saioa Oreretan hasiko dugu, bertan Joki Pedrañorekin bilduko gara. Ane Barkosek berriz Oiana Sagaseta elkarrizketatuko du. Eta saioa bukatzeko, Azpeitiko gaztetxiek 17. urteurrena ospatzeko bideoklipa atera du. Kaixo, nor zaitugu? Aupa kaixo, ni Jokin Pedraño alkolea naiz, Oreretako 26 urteko gaztea. Eta, momentuketan non gaude? Momentu honetan, Oreretan nire herrian gaude. Oreretak zenbat biztanle ditu? Oreretak 50.000 biztanle gutxi gora bera ditu. Eta, mapan kokatuko bagenu? Mapan kokatuko bagenu, Orereta justo Donostia eta Irun artean dago, Gipuzkoan, eta, Nafarroako mugan ere bai. Jokin, bidaiatzea gustuko duzu? Bai, egia esan gustoko ez, baina ez dut asko egiten. Oain, pentsatzen dela bai, izan dut, baina ez nire kabuz, koru batean abesten dut, orduan koruarekin bai Euskal Herritik eta Euskal Herritik kanpo bidaiatzeko aukera badut, baina bestela nire kabuz ez dut asko egiten. Eta, norapait joango bazina, nora joango zinateke? Oain gustatuko litzaidake Japoniara joatea, 6 urtez japonieraz ikasi nuelako eta bintzat hizkuntza pixka bat praktikatzeko. Galdera labur batzuk orain, hiria edo herria? Nahiko kalesemea naiz, beraz, hiria. Mendia edo hondartza? Biak gustoko ditut, bai, ez dakit aukeratzeko kapaza izango nintzateken. Uste duzu bizitokiak bizipoza ematen alduela? Bai, noski, bai, asko eragiten du non bizitzaren. Lasai egoteko toki sekreturen bat? Ni beti, ne aukerakoa beti kafetegi batean, kafe bero goxo bat eta liburu batekin. Bai. Eta ze liburu? Edozer gauza. Bai, novelak irakurtzen ditut eta saiakerak ere bai danetaik. Bai. Eta filmeren bat? Enaz oso filmazalea egia esan. Kostatzen zait beti filma bat ikusten hastea. Zure zaletasunen artean, zeintzuk? Bai, hizkuntzak ikastea, pianoa jotzea, kantatzea, eta bai, hoxe izango litzateke, bai, bideojokuak ere bai. Eta Oreretak ematen du hortarako tartea? Bai, Oreretan kriston zortea dakat, abesbatza oso politia dakagulako, eta musika eskola ere bai, orduan pianoa eta kantatzea bintzat herrian jorratzea ditut. Bai. Aipatu duzu musika, hizkuntzak, ze ikasketa dituzu? Bai, nik berez biokimika eta biologia molekularra ikasi nuen, nahiz eta gaur egun AEK-an lan egiten duten. Hemen euskaraz aritzeko modua badago? Oreretan zaila, bai,
egia da, jende gehienak ulertzen duela, baina esango nuke erdara gaietzen dela kaleetan, eta gaina azken inkestek hala diote, erdararen arabilera igo dela, baina bueno, oroar, esango nuke aukera badagoela euskaraz egiteko bai. Aukera badago egiteko eta ikasteko? Ikasteko ere bai, eskoletan de eredua dago batipat, eta geho, euskaltegiak ere bai, nik lehen esan duten bezala, aekan egiten dut lan, eta hemen bertan euskaltegia badakagu, eta ikaslez lepo gabiltza. Gaia zalatu, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunen inguruan? Nik esango nuke gazteok nahiko presenteak hau feminismoa eta antzeko borrokak, eta konstiente gehala, edo behintzat jabetu gehala, desberdintasun hori existitzen dela, orduan, ez dakit lan desente dakago aurretik, baina esango nuke behintzat abia puntu hori, konstientziazio hori badagoela. Ematen da eztabaida hau gazteon artean? Nire inguruan bai, nuke esango edo naiz atrebitzen esatea eremu guztietan ematen denik. Herriko gazteen mugimenduen inguruan, badago halako mugimendu elkarterik eta? Hemen horretan bai, bakagu gazte asanblada eta gero talde feminista gazte bat, ere bai. Eta biltzeko lekurik baduzue? Bai, gaztetxean biltzen geha normalen. Herrian kultur eskaintzarik badago? Egia da, adibidez, gazte ikuspuntutik beti saiatu gehala gazte sortzaileak bultzatzen, eta orain dela gutxi sortu zen hemen herrian gazte sortzaile talde bat. Eta, esango nuke hortik abiatzen ari dela, kultura eskaintza, eo hasi dela bintzat. Eta bestela, noski, bestelakorik ere badakagu herrian bai, eskat. Bertako gazteek harremanetarako ze ohitura dituzue? Non sortzen dire halako bilkurak eta... Ez dakit, esango nuke bain gazteak geozta hola ohitura bain tabernetan elkartzeko, taberna baten elkartzeko, gaina eta hortik ez mugitzeko, baina ez dakit, ohiturak pandemia ezkeroztik asko aldatu dira. Uste joera ondoko herri hirietara gateko edo bertan gelditzeko? Justo horenetan esango nuke hola bi motatako jendia bat herrian geratzen dena eta herrian egiten duna bere bizitza osoa eta beste batzuk akaso Donosti aldera joten dira hiri handia delako eta gertu dakagulako. Baina bestela ez dakit harreman handia dagoen Lezorekin edo Oiartzunekin adibidez ondoko herriak direla. Ze aldarrikapen uste duzu dutela hemengo gazteek? Egia esan, azken aldian, askotan komentatzen dugun arazoa edo ikusten dugun arazoa da gazteen inaktibazio falta. Orduan, ez dakit aldarrikapen bat aukeratzekotan ez dakit aukeratu nezakeen edo. Herriko xoko edo tokirik politena? Edo behintzat ikusi beharrekoa kanpotik datorren batentzat? Nik beti esatet, jendeak esategu horereta ez dela oso polita, nik esatet behe xarma badula, eta nire ustez polita bada, orduan ez dakit, herriko plaza eta inguruko kaleak, kale zaharrak ez, badira politiak eta bestela Zumardia polita da, egia da hor onduan, Zumardi ondoan dakagula papresa, eta horrek pixat saia, ez dakit, itxusitzen du, baina Eta horretak ere gainontzeko herriek bezala izango ditu egun seinalatuak, zeintzuk diren? Horretan batez ere herriko jaiak, Madalenak, uztaian ospatzen ditugunak, uztaian 21-etik 25-era. Esango nuke hori dela egunik garrantzitsuena. Eta herria hobekin maitatzeko ze uste duzu jakin beharko genukela? Hori galdea zaila, baina behar bada esango nuke
laguntza sozialan asko inplikatu dela, bai udala eta bai herria. Bai, urte askoan izan geha estadistiketan eta bar, diru gehien inbertitu duen udalerria laguntza sozialetan. Eta, bueno, hortaz gain ere, esan beharra dago, adibidez, pandemia garaian kriston voluntario sarea sortu zela, herritarrok beste herritar batzuk laguntzeko. Bueno, harrera herria ere bagarela, horretan aniztasun asko dago, eta aniztasun hori errespetatzen eta bultzatzen saiatzen gea herri moduan, bintzat. Herriak gabeziak izango ditu ere noski? Bai. Bai, leku guztiak bezala, ez? Zer dakit, nik, bueno, leheno aipatu deten hori, adibidez euskarara bilera jetxi da, geho izan ditugu ere arrazakeria kasu larriak herrian, eta bueno, horren gainean lanketa asko inbarko dira, bai. Eta, saioa edo elkarrizketa akitzeko, demagun lagun bat bisitan etorri zaizula herrira, asteburu pasa, ze plan egingo zenioke? Pentsatu behar dut. Nik uste eramango nuela nire txoko favoritoenera, ez? Beti joten naizen kafetegi hortara, edo gustatzen zaiten pizzeria hortara. Eta, bueno, herria ezagutzeko, badazkagu leku oso politak, zentrotik ez oso urrutik, bai, pixkat, bai, natura goxatzeko pixkat, orduan, bueno, hortara ere eramango nuen, eguraldiak laguntzen badu ez gaur bezala. Eta, xoritxo batek aipatu dit TikTokean ere ibilki zarela, jotake? Bai, hor. Nondik nora? Hor nabil. Bueno, TikToken pandemian hasi nintzen askok bezala, eta hortxe nabil, momentuan ia 6.500 jarraitzaile dauzkat, eta euskeraz bakarrik sortzen dut bertan. Orduan, bueno, hortxe gabiltza ea gaztek euskaraz kontsumitzen duten gehiago edo. Bai. Eta zer aurkitu dezakegu zure TikTokean? Bueno, umorea egiten saiatzen naiz, behintzat, eta bestela nire hausnarketak ere botatze ditut hor. Eta, bueno, adibidez azken aldian oso biralak egin dira euskalkiak konparatzen dituan bideo batzuk. Eta, bueno, nahiko, esan behar dut, itxusia dago behar badanik esatea, baina esan behar dut nahiko onak diala. Iruditzen zaizu orain ikusle irakustea bideo horietako bat? Bale, bai. Kaixo lagunok, gaur barazkiak landatzeko tokiari jarriko diogu izena. Guk baratze erraten diogu. Ara, guk ere ala erraiten diogu batze. Aitzongi tira, guk baratza esaten diogu. Arekin, baratza. Ekoa antzekoa da, ea zer dioen xiberoak. Guke batze erraiten diogu prefosta, ala kantatzen behitu Pierpolek. Baratze bat nahi deizutegin. Ze ondo, gaur xiberoa ere bat dator. Behonde igula, baina Bizkaia oso isilik zaude gaur. Ez da beharrezkoa, ez. Baizera, ezin da izan hain ezberdina. Gaur xiberoa ere bat dator. Guk ez dautxogu esango, Aramaio, venga, esantzuk, gure euskera arabatik datorreta. Baizera, ez zara nitaz sekula gogoratzen eta neuk ez dut esango. Bale. Guk hortu esaten dut txogu. Nola? Hortu. Hortu. Bueno, Jokin, bertzerik gabe, esker mila gaur gurean egoteagatik eta segi bizkor. Bai, mi eskertzu ona etortzeagatik. Kaixo, Jan, zer moduz? Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri gaur gurekin hitz egitera etortzeagatik. Zu Mujeres en Bizi proiektuko kidea zara, beraz, gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zer den proiektu hau. Bale, proiektu honetan, bueno, sortuzun hasieran Erkuden Almagro, eta, bueno, lortuzun talde bat egitea, eta gero
urtekin, atera dire beste talde batzuk, bai, denak zerikusia dakate berarekin, denak sortu dire hortikan, eta, bueno, hor gaude emakume pila bat, Principios Mujeresen bizi, dago zabaldua estatu osoan, bai, Nafarroan eta Euskal Erkidegon erraten dugu bizikume, eta badugu ekipazio berezi bat bizikume izenekin. Baina gero, estatun zehar, erabiltzen dute gehiago, mujeresen bizi, ulertzen dutelako beto, bai? Zer den. Eta, bueno, Principios da, bultzatzeko pixkate ziklismo, bai? Afizio hori, zaletasun hori, eta gure helburua da partekatzea guri gustatzen zaigun gauza, ikastea hasieratik, ikastea ongi, ze Erkuden izan zen profesional bada, berarekin profesional asko daude, eta erakasten digute gauza guztik, errasten digute, ibilaldiak eta askotan antolatzen dituzte bidaiak, batzutan luzegok, beste batzutan motzagok, eta, eskaintzen digute aukera pila bat ateatzeko edozein momentun. Bai astean zehar, bai goizin, atxaldin, asteburutan, eta leku guztitatik. Orduan goza bada. Eta, esan duzu moduan, orain kide asko zarete, baina nola izan da prozesu hori, nola lortu zen jendeak ezagutzea proiektua? Berez ez dakit, baina imaginatzen dut, zehazki ez dakit, baina imaginatzen dut, berak sortu zuen, bizpairu lagunen artean, gero sare sozialen bidez pentsatzen dut, zabaldu zula, deialdi hori, eta kusi zunen, jendea animatzen zela, bai, emakumek animatzen zirela, segurenik kusi zuen, gauzak pollitak egin alzirela. Eta gero nik uste dut badula ere bai laguntza pixkat federazion aldetiken, igual oker nago eta igual gaizki erraten dut, Bino, estatun nik uste badula babes pixkat, bai, zabaltzeko batez ere eta proiektu horri aurre itxeko estatun zehar, ze zaila da adibidez, Kanariesetan, edo Malagan, edo Alicanten, bai, egotea zuzenean, hemen zauden bitarten. Orduan, badu babes pixkat aldorretatik, eta, hemen Nafarroan ikuste 200 gara, estilo askotako, ze hor dago barne bai errepideko bizikleta, bai mendiko bizikleta, gero paseoko bizikletak ere bai badire, historia da ateatzea bizikletan, eta zabaltzea, bai? Eta gero estatun zehar ez dakit, hori zenbaki horiek ez dakat. Eta, hau, emakumeek sortutako eta emakumentzako proiektu bat da, zergatik uste duzu garrantzitsua dela horrelako zerbait sortzea emakumentzat? Principios, askotan uzten dugu guretako denbora dena, bai, azken gauzeko. Emakumek, eta izaten baldin baditugu seme-alabak, familia eta bar, askotan gure lehentasuna dire, bai seme-alabak, bai bikotekide, bai etxea, bai lana, eta azkenerako uzten dugu guretako den denbora. Eta orduan, hemen ikusi dugu, badugula espazio bat, oso malgua dena, badire ateraldik luzek eta badire ateraldik motzak, badire gero gelditzeko, bazkaltzeko, pote bat hartzeko, eta hori dago irekia nahi dutenendako. Orduan, hain malgua denez, non egokitu alduzu nahi duzunen, eta alduzunen ere bai. Orduan, nik uste horregatik funtzionatu dela arrasongi. Ez dago konpromisorik, helburua da ongi pasatzea eta bizikletan ibiltzea, helburua ez da lasterka itea edo lehendabizikoa iristea. Eta holaxe.
Ez dakit erantzun dizudan. Bai, noski, eta ekintza mota asko antolatzen dituzue, nola egin behar du emakume batek zuekin ateraldi batera joateko adibidez, zein da dinamika, nola egin behar du? Vale, normalen ateraldi ofizialak, errango genuke, jartzen dituzte, badire zenbait emakume direnak pixkat, nola errango nizuke, irrikatzaiek, bai? Beti biltzen dire tiraka bestei. Eta bueno, hoiek prestatzen dituzte ateraldik, jartzen dute plataforma baten, begiratu beharko nuke nola duen izena, baina, bueno, errango dizut gero, eta plataforma horietan kedadas, bai? Atetzen dire, komunitate guztitan. Orduan, hor prestatzen dute, eta erraten dute, bueno, kedada bat, datorren larun batean, adibidez, goizeko 10etan aterako gara uhartetik, eta joango gara eugiraino. Joan etorria egingo dugu, pues, eta gero jartzen duten mailak ere bai. Bueno, pues hau izango da errasa. Eta orduan ja, badakizu, zuk ibiltzen zaren modun, zuretako egokia den, edo igual nahi duzu pixkat biziagoren bat, edo igual jartzen dute zaila, bueno, pues emango dute pixkat bizitasuna, edo, ez dakit, desnibel handia egingo dugu, ze joango gara, pues ez dakit, portu bat egitea, ez dakit zein, ez zait okurritzen noain. Eta horren bidez, ematen dugu izena. Hor badakigu noiz egingo duten, nora joango garen, eta zenbat jende apuntatzen den. Eta gero bestalde, badago WhatsAppeko taldea, hor ere bai, edo nor proposatu dezake, aterako naiz gaur, pues ez dakit, atxaldeko 6etan, animatuko zeate, eta orduan, pues, erantzuten dizuten ematzen direnak, edo pribatun, edo taldean. Claro, imaginatzen dut talde hauetan adin guztietako jendea egongo dela, ez da? Bai, badire gaztek, zu bezalakoak, eta gaztegok ere bai. Eta nik uste, zaharrenak eukiko itxula 60 piko urte. Bai, eta aurrek urte, bueno, ezkaba mendia igozun nekin, oseak sasoi honen dago. Bai, bizikleta ematen dizu, bueno, azkenen, zuk markatzen duzu zure ritmo, bai? Orduan egin dezakezu nahi duzuna ongi prestatuz gero, bai? Eta mantxo jaten baldin bazea, joan alzara nahi duzun lekura. Bai. Eta ezakiz ere esango zenioke jendeari nolabait animatzeko horrelako ekintzetan parte hartzeko? Bueno, lehendabiziko gauza probatzea, bai? Ustea lotxa alde batea. Eta probatzea egun bat edo egun pare bat, ze igual lehendabiziko eguna igual koinzitzen duzu emakume batzukin eta beste egun batean beste emakumekin, eta igual moldatzen zara hobeki batzuken bestekin baino, edo, bueno, eske badire 200 eta 240 artean badago denetarik, bai? Eta, bueno, probatzea lehendabiziko gauzak, ustea arrunt garela, oso arrunt, eta bueno, eta probatzea, eta probatuz gero, segurenik errepikatuko dute, bai, seguru nago. Eta hurrengo asteetan, nahibiz edo, bueno, hurrengo hilabetetan edo, ze ateraldiak pentsatu dituzue edo prestatu dituzue? Bueno, datozen hilabetetako ari dire prestatzen, edo ari gara prestatzen, nik momentuz ez dute izenik eman, ezertan, zikloturista batzuk, La Peluso, da hoietako bat, beste bat oiz egiten dunan, baina oiz ez Nafarroan baizik eta Euskal Erkidegoan, badago oso ateraldi polita ere bai, eta gero segurenik asteburunetan badago zer, oraindik ez dut begiratu, baina segurenik badago. Bueno, jendeak begiratu dezak, ez da zuen sare sozialetan eta. Bai. Pero Facebooken eta nola du izena bestea, Instagramen. Ez que nien naiz oso zale,
hor ere Bai, badire. Instagramen ikusi dute kontua daukazutela bai. Bai, dire oso aktibak. Nik ez. Bai, gauza asko daude eta informazio asko. Eta argazki Bai. asko noski. Bai. Bueno, primeran, ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken edo zerbait gehiago kontatzea honen inguruan. Bueno, kontatzea, niretako izan da deskubrimendu bat, ni hasi nintzen orain dela 3 urte, gutxi gora bera pandemiakin batera, pixkat lehenago. Pandemiakin aprobetxatu nun errepideari beldurrak, errepideari bai beldurrak entzeko, eta horren lagundu zian pila bat. Eta bueno, pixkanaka lortu dut aldatzea. Hasteko nire errutinak, zeuain joaten naiz lanera egunero txirrindulaz, ja daramat 3 urte hola. Eta bueno, egin daiteke. Bai neguan, bai udan, udaberrian, udazkenean, eurian egiten baldin badu, orduan uzten bizikleta, baina normalean egunero. Berdin zait, 0 grado baldin bagaude edo 30 grado. Egin daiteke, eta badut, 6 kilometro. Ez da luzeran dia, baina, hor ematen ditut 15 minutu, bai? Bai joateko eta bai etortzeko. Eta gero batzutan, pensatzen duzu, ez zarela gai gauza bat egiteko, eta ez dakit, nik aurreko udazkenen egin nun nire lehendabiziko zikloturista, enun sekulan pentsatu, egitea bat, baina, anu baten nintzen, engainatu zidaten pixkat, eta egin nun oso pollita den bat, larra, ez dakit esagutuko duzun. Zonalde oso pollita, gorra, baina egin daiteke. Egin daiteke, naiz eta ziklista profesionala ez izan, egin daiteke. Mantxo. Eta hori. Mila esker gurekin hitz egiteagatik, eta ea jendea animatzen den zuekin ateraldi hauek egiteko. Egunen baten joaten baldin bagea Madrilea, ere badugu, lagun batzuk, igual engainatuko zaitugu, edo igual engainatu gabe etorriko zer. Ikusiko dugu, bai? Eskerrik asko, ondo segiago. Hale, aio. Urte hurrena Kanitxoni eta kinkien moda, gure inguruan badoa gora. Urte hurrena tragoti tragora, aurten aztezina izango da. Kanitxoni eta kinkien moda, gure inguruan badoa gora. Urte hurrena tragoti tragora, aurten aztezina izango da. Kaleak behar ditu, erre banku ezu. Errautxetatik mundu herria eraikitzeko pausuz pausu. Kaleak behar ditu, erre banku ezu. Errautxetatik mundu herria eraikitzeko pausuz pausu. Ostiral, gaztetxeko futbito torneoan bi azken partidak beraz bi final. Ostiral, finaleko giroa berotzeko herriko plazan bertan janeta dan. Ostiral, parrillan kostilla zagardoa txotxetik dira. Ostiral, urte hurreneko festivala jada hasi da. Aurten efesta, eta borroka, aurten efesta, eta borroka. Azpeitin gaztetxien, urtero bezala zuetenik ez. Baltsa larun bat goizean, plazan amaiketakoa, Baltsak ibaian bera, bota sokorristaren bat. Baltsa prototipikoak, izaleku tipikoak, azpeitiko herrikoak, berrian naiz betikoak, ani eta egitoak, denak guretan guzti, nahi bada zerbeza eta guzti.
gaztetxean, bazkaria, urteroko janaria, unblenbleta topa artean, inorez da egongo bakean, gero sari, banaketa, bakoitzak bere txapelketa, futbito eta baltzak, irabazteko esperantzak, gero sari, banaketa, bakoitzak bere txapelketa, futbito eta baltzak, irabazteko esperantzak. Eta zapatu batzaldean, gaztetxetik kalera, nahiko zarata elektrotxaran garekin, erdikaleta plaza, bustitzen jakin, sangria karroatan burutan mingainakarin, berriro, ja, gaztetxera buelta, festa lertzera doa, kolpeka, holtzaren gainean, jardezagun arreta, barratik pasara bat bai eta aurrera buelta. Barratik pasara bat bai eta aurrera buelta. Lehen akordeekin festa lertu da eta. Aurten efesta, eta borroka, eta borroka, eta borroka. Aurten efesta, eta borroka, eta borroka, eta borroka. Azpeitin gaztetxien, urtero bezala zuetenik ez.